zailtasunak dituzten gero eta alokatzaile gehiagoren deiak jasotzen dituela eta aldak egunero alokatze kontratu iruzurtien praktika masibo bat ikusten du. Hiri elkargoak partikularrentzat eman dituen arauak pertsona moralei zabaldu behar dituela eta galdekiteko konpentsazio neurria plantan ezartzea eta konpentsazio gogor bat, zinez zaila eginen duena betetzeko. Konpentsazioa behar dugu Airbnb bezalako apartamentoak ez zabaltzeko eta hemen bizitzeko urte guztian behar ditugun etxe bizitzak errekuperatzeko. Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman zion erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jo du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Erakundeek patronatuan parte hartzea onartu dute eta estatutuak sinatu dituzte. Horrela, prozesuak hainbat hilabete geldirik egon ondoren aurrera egin du. Erakundeok fundazio honen estatutuak onartuta eta hiru erakundeen parte hartzea berretzita uste dugu pausu erabakigarria ematen dela, fundazioa bera sor dadin eta horrela beteko dela Gasteiztar asko eta askoren nahia 1976an izan ziren gertakari eta malgarri haien inguruko aitortza eta memoria egiteko. Gobernuaren kontseiluak argi berdea dio, Arabako Foru Aldundiak, Martxoak 3, memoriagunea fundazioa izan parte hartzeari. Eta fundazio horren estatutu arautzaileak onartu ditu. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. 2021eko hitzarmena errespetatu beharko dute, fundazioaren estatutuen helburuak zuzenduko dituzte eta biktima bat egongo da lehendakari ordetza postuan. Eta bueno, esan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan presozio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021ean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Gauzak horrela memoriagunean nola izango den eta zer eskainiko duen erabaki behar dute hurrengo hilabeteotan. Ez genuen nahi, argi genukan ez genuela nahi izatea nolabait memoriaren enkapsulamendu bat, nahi genuen izatea zentro ireki bat, zeinak lotuko dituen atzoko eta gaurko borrokak, Martxoaren 3ak ere hori irakasten digu. Bestalde, Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Berriako aldizkariz irakurri dugu, beti irakurtzen dugu, baina egun hauetan topa dugu berton, inkestatzu betin dela, Ultzamaldeko gizarte zerbitzuen mankomunitateak endeu inkestatzu bet 12-16 urte bitarteko gaztieri beraien gorputzen inguruen zer nolako iritzizek dekoien aztertzeko, ezta? Eta, ara, sorpresa! Zer gertatu da, inkesta hoien eta gero konturatu die beharrezkoa dala ikusi dabe lodifobiaz eta indarkeri estetikoaz hitzeiteko saio bat, bierrezkoa dela. Eta, egin dabe. Zeraitzik, oine bezango txutez, datuek. 12-16 urte bitarte dituzten nerabeen 140 esaten dabe beldurre dekiera loditzieri. Eta inkestan erantzuten daben zen 140 esan dabe, ez dauzela posik beraien pisuekaz, bale? Eta herritarren, hau ez bakarrik neraben, 167 beraien pisuek kontroletan saiatzen direla. Hau da, herritarren 167 oso kontziente dala euren pisuen aldaketaz. Eta bai, pizka bat argaldu edo loditzu ote diren susmatzen dabela berehala. Hau gogorra da, hau lodifobia da. Eta hau gizartiek egiten dutzu.
Hemen dekogu Ibai, gugaz berbaitzeko prest, betiko moduen, Ibai? Beti prest, eta irakurtzeko preste bai. Bai. Lehen esan duzu kriston gratzen dit. Irakurtzen dugu, bai, irakurtzen dugu. Bale, berria irakurtzen dago. Bai. Adi, bale? Eta gauzia da, Ibai, zuk ze ustezu hau, gaur egungo gauza da dela, gaztiek beti ikuki da dela hau, ze ustezu? Bueno, osea, ez da gazteen kontu bat, hori argi dago, ez da mende hontako edo garai hontako kontu bat. Nik uste hor, bai egon zala, inflexio puntu moduko bat, historian zehar beti egon da lodifobia oso presente, esango nuke 17. mendetik aurrera, ze hor estetikoki, hasi zian agertzen hainbat, arropa, korseak, ez? Jendea bat zegoen kezkatuta gai honekin. Lehen esan izaten lodi egotie ona zala, ze diru edekolak erakusten bala, eta bar? Hori bai, hor egon zan aldaketa moduko bat, ez? Klase altuko jendea lodia zan, edo behintzat ondo ikusia zegoen, ez, lodi egotia, eta klase basuko jendea argal. Baina, bueno, argi dago, historian zehar segulako bilakaera izan duela gai honek, baino, hor, 20. mendean, kapitalismoaren bueltako, eredu kontsumista basati hori oso modu potentean sartu zanean gure bizitzetan, eta batez ere estetikaren bueltan eta edertasunaren bueltan sortutako produktuak hasi zinean agertzen, orduan jendea edo, gure kultura nolabait esan txertatzen, lodifobian ideia, eta gure gorputzen kontrako, hainbat dinamika. Jakinda ere, ia jendearen ehuneko altu edo, gehiena, jende gehiena, lodia dala. Edo behintzat ez dala sartzen kanon lodietan. Kanon horretan, bai. Zuk zelan azalduko zendun dala lodifobia? Era simple baten, zelan irudikatzen dozu kontzeptu hori? Lodifobia? Bai. Egungo kanon estetikoen ondorioz, gorputz zehatz baten bueltan sortzen den iruditeri hori, nolabait, mantendu nahi izatea eta eredu horretatik kanpo gelditzen direnekiko lodifobia eragitea. Bueno, karo, eredu horretatik kanpo alzara egon argala hube bai. Da hori ja ez da lodifobia. Hori da, eta sotan jolasten da osasunakin, ez? Ematen du, hori da, beti mahai gaian jartzen da osasunan gaia, eta lodiegi bazaude ez da osasuntsua, eta argalegi bazaude ere ez da osasuntsua. Orduan ematen du, egon behar garela hor, erdian, eta inorrek ez dakiz zein dan pisurik egokiena, ze hor, Pisue beste movida bada, ze gauzia da, zu altzarela egon loditzu, ez dakitzenan esan, baina osasuntzu egon. Hori da. Eta bier bada dekozu likido asko, dekozu muskula asko, edo danadalakoa, baina osasun ona, eta argala, altzari zen zure gorputza alda izen argala, eta ezin dozula loditzu, eta osasuntzu zauz. Bai, eta gainera medikuntzatik horre sortu da, edo sortu zen bere momentuan, IMC deitzen zaion hori, edo gorputz masaren indizea, eta horren bueltan gabiltzaten gabe, gure kalkuluak egiten, Hori ja sartute dago, Hori ja sartute dago. Oso. Esan dutena gaitzik, esazkenin aldozu euki muskulo pilo bat, eta pisue alda izen, edo altura pilo bat dekozu, imaginau, eta esauz lodi, baina, karo, IMC horretan, kanpo esauz, segaitzik, alturi dekozu, eta gainera muskula dekozu. Zenbat kulturista dago dien 120 kilotan, eta nik ez dut uste, segun zer sartzen dien. Eta batzutan ez da inbeste pisua, baizik eta volumena. Volumena eta 2 metro neurtzen dituen batek seguramente pisatuko ditula 100 piko kilo, baina gihartsua bada eta erakargarria bada. Ze, klaro, edertasun ereduarekin guztiz lotuta ere badijua nolabait eredu erotiko oso konkretu bat, edo erakargarritasunarekin lotutako eredu bat. Orduan, hor egunerokoan gaude talkan gure buruarekin batez ere. Bai. Eta zuk zein izango zendun dela gaur egungo erreferente bat, gizartiek esaten dutzuna lodi dauna? Adibidez aktoreen bat, edo abeslariren bat, edo... Erreferente positiboa esan edo zu?
Bai. Ez dakit, eske berez Adibidez, asko daude. Adibidez, nik bat esango. Adibidez, askotan ikusten dugu Itziar Castro. Bai. Vale, Itziar Castro bada jendientzako erreferente bat, eta lo dizena, eske oso gitzi ikusten da pertsona erreferente bat lodi izetien, normalin beti izeten die, hori kanon horretara hurbiltzen direnak. Bai, nire ustez hor badago trampa moduko bat, esan nahi dut. Erreferenteak behar ditugu, lodiak, emakumeak, beltzak, homosexualak, transexualak. Bai, baina esan nahi dut, norma betetzen ez duten hoien erreferenteak edo errealitate horien erreferenteak behar ditugu, baina gero ze gertatzen da, eta non dago trampa, Itziar Castroren kasuan edo pertsona lodien kasuan, kuota moduko bat betetzen dutela. Orduan, Itziar Castrori seguramente aktore izan da, bakarri deituko diotela, pertsona lodi baten papera egiteko, ez? Zineman edo antzerkigintzan edo dena delakoa. Orduan, badira referenteak, baina lodi izateagatik, ez aktore hona izateagatik. Ez que gauzie da, Itziar Castro justo, bitzu, oinala gitzi beba ikusi neban, nik, la que sabecinan da egize da, lodizeti gaitzik egiten duela papel bat. Beti. Eta bisa-bizen, ez dut ikusi askorik, Ez. Bisa-bizen bada bera gaitzik. Bai, horrengatik igual ez, eta hor seguramente, egongo dela beste irizpide bat dela, bizkat aniztasuna egotea, gorputzetan, identitatetan eta roletan edo paperetan. Pasetan dana, egongo bizitzan. Bai, baina argi dago, nire referenteak eta oso positiboak dira, egunerokoan justuki lodifobiaren kontran borrokatzen duen jendea, orokorrean. Osa, inguruan dauzkagunak. Eta historian zier, baten bat, bururatzen du? Historian zehar. Baina, Marilyn Monroe edo, ez da egitea askotan. Ze galdera zaila, ez? Ai, barkatu, ez que kuriosidadie deko. Ez, baina mas pillago, ondo. Ze bai, egia da. Behar ditugu, referenteak behar ditugu. Zuek bakizu esan, mesedez, idatzi sare sozialetan edo dena delakoa, guk gustora irakurriko dugu. Bueno, esango nuke, sare sozialetan badaudela. Pilo bat, Teresa, deitzen da, Teresa del Valle, uste dudala, abizena, enago ziur. Eta pixkat, horiek egin nahi dutena da, gaztera esan zaio gordo aktivismo, edo lodi aktivismoa, eta pixkat humore sarkastikoa egiten dute sare sozialen bitartez, pixkat hau salatuz. Zan edo lodifobia bera salatuz, eta beste gorputz batzuen aldeko aldarria eginez. Eta gainera, bakarrik lodifobia ez da, salatzen, salatzen dabe, azkenien normalien lodi dauzen pertsonak, normalien, hau generikokin nabil esaten, ez, dekosetan, holan ikizen bier. Baina izaten die, isiltzuagoak edo beti egoten die, zapaldute moduen, ez da? Eta, oin dela gitzi entzune ban, elkarrizketa bat Teresa honi, esaten, berak, bere bizi zen, ensaladilla rusa asko induzela. Eta galeretze bat zer da ensaladilla rusa. Ensaladilla rusa da, eta oso politza iruditu daten, esatie, adibidez, ingo dugu, ospatuko dugu urte betetze bat, ez da, eta nik erungot ensaladilla rusa. Eta egonaz, 12 ordu lanien, eta ensaladilla rusa hori ingot, urrengo gunien eruteko, eta galdetutzuela psikologiek, eta segaitzik erun bizu ensaladilla rusa. Tortilla patata, prefabrikau bat erutia hitz edo patata boltzat, gitzi hau maiteko tzu eta, eske gitzi hau maiteko hostie. Ensaladilla rusa nik hitzen baten gizau. Osea, ulertzen zu zer nahi duten esan. Azken nime bai erakustetzuela, zuzaren modukoa zara eta maite bierdotzuela, zuzaren modukoa zarelako. Eta ensaladilla rusa hori eitzen itzi banien, jente asko urrundu jakola. Orduen, kontu zeukibigu, nor dagoen gu gaitzik edo nor dagoen gure ensaladilla rusa gaitzik. Eta izan ere, lodifobian kontua ere oso lotua dijoa, ez? Besteen begiradatik azkenean ari garela gure gorputza bera epaitzen, ez? Edo besteen gatik batez ere ari garela presioari. Gizartik ezartzen dauen kanonan gaitzik, bai? Azkenean, eske, super zertun deko guburuen, nime, bai? Askotan, inkonstientek izate zer edo niri buruz gehienetan. Eta esan den, ostra, eske, que fuerte, hau nik ez dut zetan esan bier, baina neube bakoitza bere inseguridadekoz, bakoitza tal, eta gainera gizartien egunerokotasunien telebistan, eta leku guztizena markezinatan, edo aldizkarizetan, edo dena delakoa, ikusten dozune hori bada, ezkenien. Eta gero beste gauza bat, eta igual pixkat honekin bukatuz. Iruditzen zait, badoela gorputzak eta badagoela jende lodia, igual petidanik izan dana lodia, eta igual beste jende bat ez da beti izan lodi, ez? Eta hor, gertatzen da gauza bat oso bitxia,
dala egunerokoan gure artean, ez, elkarri egiten dizkiogun komentarioak, aipuak, eta batez ere bi. Bata izan daitekela, zenbat argaldu dezun, ez, Jenny? Edo, zenbat loditu dezun. Orduan, horren atzean ez dago irakurketa sakona horik, eta askotan loditasuna edo gorputz lodiak, ez dira lodiak bakarrik genetikoki horrela direlako, baizik eta igual atzean egon daitekelako arazo psikologikoren bat, antsiedadea, depresioa, edo bestelako kontu batzuk, ez? Eta kontu handiarekin ibili behar gara, ze batzutan olako aipu normal, natural edo inkluso majoak, ez? Botatzen ditugunean. Claro, nik okitaz lagunek estresagaitzik argaltzen direla, eta jentik esan, ze guapa zauzen barkatu, ze guapa, eta bai, berbain bidogu, badakigu existitzen dira TCAk, euskaraz eta gizanan esango ziren, trastorno de la conducta alimentaria, zelan diren euskaraz. Bueno, horre bai existitzen dira, eta min asko emon aldabela komentarizo horrek, horrelako gaixotasunetan, zegaitzik. Zu pertsona bat badabilen jateri usten edo vomitzuke edo danadakoa eta esaten batzasun, ze guapa zauzen, edo ze guapo zauzen, zenbat argaldu dozun. Pertsona horrek ez egin dugu, ostra, ondo nago, azeptaten duztie, ostia, onartzen hasi dire, orduan jarraitzu ingo dugu hori egiten. Eta hortik urtetik gero, tela. Horregaitzik kontu zauki da, eta hori nahi notzun galdetu be, bai? Azken galderatu, Ia, gordofobia edo lodifobia hau ekiditeko norberak zer inaldeuen. Ze hortik abiatute, zer dau? Galdera potoloa, edo lodia, mutaiazu. Nik uste egin behar degula egunerokoan norberak bere buruakin, ariketan moduko lehen bat dela izbila horrean biluzi jartzea. Nik askotan egiten dut. Eta hemen nabil, telebiztan hau aitortzen, baina egin beharko genukena... Nik ez dut inori sekule. Dutxatik atera edo, berdin dit, eguneko zen momentutan, baina izpilen aurrean biluztu eta zure buruari mezu positiboak, politak, zure gorputzan inguruan botatzea. Hori oso garrantzitsu da, garrantzitsu da norberari mezu politzek bialtzie, eta ondo berbaitzie eta zaintzie eta hori dena. Bai, ze hor lortuko dugu pixat, ez bakarrik gure gorputzarekin daukagun harreman hori hobetzea, baizik eta mezu positibo horien bitartez ere gure gorputzan inguruko kontzepzioa edo, ez? Daukagun iruditeri hori aldatzea, eta nik batzutan buruko mina dazkatenean, badakit hartzea medikamentua, badala bide bat, ez? Baina nire buruari esaten badiot, lasai egon, hartu arnasa, etzan egiten ba naiz. Beste modu batean bizi badut hori, gaixotasun hori edo min hori, segurazki lagunduko dio dela nire gorputzari hobetzen, ez? Azkenean, zu ezagutzie da. Bai. Zuri ezagutzie, gisa ezagutzie. Eta pertzepzio kontua da. Bai. Eta janztea eta begiratzea eta ze guapo nago, ez? Ze guapo zau. Ni beste gauzatxu beteko esateko. Askotan entzungo zendun, ze askotan esaten da, baina adibidez, egin aldogun gauza bat lodifobian kontra, izen leike, pertsona bat erizo zer badekotzasun esateko, aldatu, segundu baten, edo segundutan, edo minutu baten, aldatu aldan zeo zer izetie. Adibidez, ibai moko txubedeko zurrien tal, ibaiek aldeuken du. Edo, Ibai, edo ez, bera nahi baden moko jarraitzu, bera jakiko dugu. Ibai, ulien alrebesteko zu, ez dakiz, Ibaiek aldatuko dugu. Baina nik ezaten batzaten Ibai, sudur hori larri handizeiko zu. Ibaiek ezin dugu aldatu. Ibai, eze malo ditzuzun, Ibaiek ezin dugu aldatu 5 minututan. Orduan, nik uste hori lege bat izan biko zala. Aldarrikatu dugu hori legi izetien mesedez. Hor dagoakoa, aldatu ezin diren gauzei buruz, aipamenik ez. Hori da. Hola nik, Ibai. Eta, por cierto, bideo batez, aste hau edo aste hontan berez ospatzen dela kakotxen artean obesidaden kontrako nazioarteko eguna. Toma ya. Eta hemen bi lodien partetik mezu bat, loditasuna bai, lodifobian kontrako nazioarteko eguna izan barko litzatekela, eta izan ere Gasteizen mugimendu feminizatik antolatu dute festa bat. Primerean, Gasteizkoa bazaren, badakizun era joan bizun. Lodi eta arro. Lodi eta arro. Eta esaten dute, gogordatu, azte honetan... Gogordatu, ziona! Gogordatu! Hoxe. Hori gogordatu eta Gasteizera.
uste dut behar dela referentzia bat zelaian, baina referentzia bat futbolean eta bizitzan. Atletiko historia ixixa atezainakin idatzi leikela. Kateak jarraitzea. Eta hemen garratilen izan beti izan garrantzia handia eman zaio gure zaletu jakintzu honeri eman dio atezainaren. Osea, zein dagoen ate ondoan. Hori nire hasieratik sentitu nuen eta halan izan da. Orduan, bueno, garrantzia da hor lan berezi bat egitea ere, porque merezi du pena. Orain dugu fenomeno bat, Pello Agirreoa, dana oso begira leona, ondo ikusten duena. Gauza gutxi be esaten dagoena, osea, kanpo bautz eta... Oso, gaina gero oso ona, gauza bat oso diskretoa. Hoxe gudat esaten. Orduan, eta etorkizuna hortikan dator. Eta datozen eta zain gazteak ere, nik sentitzen da gutxu hori, osea, ondo aukeratuta daudela eta ondo landuta. Osea, hor lan handia dago. Eta hori be, txenda apurroak katai bezala, Pelloengoa apurroak, antxiniko futbolokin eta gaurko futbolekin be bai. Importantea da kate hori ez etetea. Hoxe. Hori jotik, naizta gure gitarista Madriden egon. Hori da, eta duela hilabete batzuk, Pizteak izeneko singlea argitaratu genuen gure plataforma guztietan. Eta guain ameka telebistan honiko zuen entzun gai, así que, bueno, disfrutatu. Oseatu. Agur. Zerbait kontatu dit, aigea bezain azkezoa zela egan, iraganak erakutsi zidan, gertatuko zela. Bestiak! Juntasuna gutaz menderatzen doa, korrikaion aurretik gogoratu nitaz, gutxika itzali ditugu argi guztiak, noiz bihurtu ginen piztiak. Bestiak! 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 Baino orain azkarragoa naiz, itzalak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, zure gezurrak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, nire beldurrak baino azkarragoa naiz. Bere zeneko gezi bat duzu bihotzean, baina gizi horren izauritzen nau, eta sexu grina gobernatu zaitu, itzalak pareta betetzen duen bezala. Piztiak! Gehiago fidatzen ez nire begietaz, zure espainetaz baino, gogoratu dure momentu hoietaz, piztia bihurtu naiz baino zu gehiago. Piztiak! Piztiak! Baino orain azkarragoa naiz, itzalak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, zure gezurrak baino azkarragoa naiz, baino orain azkarragoa naiz, nire beldurrak baino azkarragoa naiz.
Ziziz behik justu begitan da kaso. Ez ziziz behik justu begitan da kaso. Ez